Arratsaldeon eta eskerrik asko guztioi 2026 urteetako aurrekontu orokorren aurkezpena etortzeagatik. Ordu ez da egokiena, eskertzen duzu. Gaur hemen, jaia gobernu osoa gaude, bai PSeko zinegotzei, bai Erne González eta Consuelo Frutos, eta baita ere EAJaren zinegotziei, Artola, Jotaz eta Agurtzen Manejaden eta nien. Legegintzaldi begira, uste dut diseinu eta plangintza lan garrantzitsua egin degula, eta pixkanaka aurreikusitako proiektuak ikusten edo gauzatzen hasi dira. Etorkizuna eraikitzeko oinarri on bat finkatu dugu, horregatik legealdiaren 3. urteari determinazioz eta ilusioaz aurre egingo dugu. Ilusioa dagoeneko martxan jarri ditugun eta etortzear dauden proiektuengatik. Legegintzaldiko 3. urtean sartzen gara, eta dagoeneko eginda edo martxan dauden legealdiko inbertsio eta proiektu handiagena, Lasarte Horiako errepidea, Idiazabal kalearen burubilizazioa, Arantzubi kalean arrapala mekanikoak eraikitzea, Teresa Moategi parkea estaltzea, herriko erregistalpena ledera pasatzea eta bar, hartzen daude edo dukatzea daude. Gainera, esparru sozialean, zainketen arloan erreferente bihurtu nahi dugu. Eredu propio bat eraldatzen ari gara, gure adinekoak eta pertsona zaurgarrienak zaindu, babestu eta hartatzeko erreferentziarako administrazioa izan nahi ditugu. Horretarako, diseinatzen ari gara, gure eredua, gizarte zerbitzuetatik lan bikaina egiten ari dira bai, Consuelo bai, teknikariak eta nik uste dut hori nabarituko dela urrengo urteetan. Horretarako, diseinatzen ari esan dut bezala, gure eredu propio, honetako eredua. Hildo horretan, laguntza etxebizitzaren zerbitzua jarri da, abian, eta zaintza maila ere sortu da, ja bi zaintza mailak egin ditugu eta hori denboran jarraituko dira. Baina oraindik proiektu garrantzitsuak ditugu egiteko. Kiroldegiko futbol zelaia eta atletismoko pista berritzea. Eta nola ez, legegintzaldi honetako helburu garrantzitsuenetako bat. Urnetan etxebizitza garatzea. Nik uste dugu denok jokin dugun bezala, horretxe bertan etxebizitza da arazo handiena edo kezkagarriena. Eta gure partetik guk uste dut ondo abiatuko dugula eta urrengo urtean Babiloniak ere moa martxan jarriko da. Hildo horretan esan bezala 2026an Babiloniako ere moa garatzen hastea aurreikusten da. Eremu horretan, gogoratzeko, 340 etxebizitza eraikiko dira eta horietatik 175 babestuak izango dira. 187 babes ofizialekoak eta 78 tasatuak. Guztiak, 245 etxebizitza. Aurrekontuak itzuliz, aurten 12.642.000 eta 27 euroko aurrekontua izango dugu berretan. Diru sarreretan, atalari, dagokionez, foru funtsaren partidaren igoera azpimarratu behar da. Iaia 200.000 euro baino gehiagoko hazkundearekin. Eta ezoizko diru sarrera gisa ere izioa dena. Azken urrengo urtean prebizioa da Babiloniako ere moaztea, orduan iziotik sarrera potente edukiko dugu. Gastuei dagokionez, proiektu teknikoen partidan, EGAPE eraikinaren inguratzailearen envoltorio, la parte exterior del edificio, energiaren eraginkortasuna. Beste proiektu bat Zabeleta auzoa berriztearen eta Babiloniarekin lotzearen, azkenean azten gara Babiloniako eremuarekin, orduan lotura hori egin behar dugu eta aprobetxatuko dugu Zabaletari buelta bat ematea eta bihurtzeko auzo amabiagoa eta gokiagoa bizitzeko. Eta azken proiektua bezala horrela nabarmentzeko, Sosokako baliozko pilotalekoaren proiektua garatzea. Zerituko geha horrea eramatea proiektu hori eta marten proiektu hori.
Euskara sustatzeari dagokionez, Urnietarren duten prestakuntza bultzatzen jarraituko dugu, bai helduentzako eta txikientzako, eta gainera udalerrian euskararen erabileraren diagnostikoa egingo dugu. Oro har, elkarteekin egindako hitzarmenek gora egingo dute, eta aipatzekoa da, EASO Belatzarekin konbenio dakagun, nik uste dut hitzarmenek finkatzen dela eta pizkanak pisu gehiago hartuko duela. Eta bai, igual, nabarmentzeko, aurten eskola kirolan jetxiera handi bat egon da, eta hori partidu hori jesten da asko, baina da, motiboa azalpena da, azkenean jetxiera oso handia izan da, neska gutxi daude aurten, eta murriztuko da partidu hori. Inbertsioei dagokionez, inbertsio horiena, lehen esan dut bezala, atletismo pista eta futbol zelaia berritzea izango da. Baina, hori izango da handiena, baina horiei onartuko hauek gehitu behar ditugu. Brigadako bi ibilgailu erosiko ditugu, biziklatze poltsak eskuratzeko makina berri bat jarriko dugu kiroldegian, aire egokitua jarriko dugu karten etxeko bigarren soilairuan, babes komuniteko gisa. Teresa Moategi parkeko berrituko dugu, jarriko dugu estalpe bat, kubierta jarriko dugu, eta altzariak hobetuko ditugu. Eta jarraian, era berean, udal saneamenduko ere beste kapitulo bat daka, aurten hasi ginen Next Generation funtsekin levantamiento digitala egiteko, txarrera digitala egiteko, eta aurten jarraitzen dugu horrekin, eta gero jarrituko dugu saneamenduarekin eta abaztetzen dutarekin. Urte honen amaieran, lizitatuko diren horrekin ere jarraituko ditugu, esan dugun bezala ere Arantzubikaleko arrapala mekanikoa martxan jarriko dira eta aurten bukatuko dira. San Juan 21-29 eta San Juan 22-40 urbanizazioak egingo dira, Teresa Moategi parkea estaliko da, eta Etxeberri plazan kirolgune bat egingo dugu. Landagunari dagokionez, landabideak hobetzeko partidari utzi zaio, eta gainera landarru sailen mugak digitalizazioa aldeko apostoa jarrituko dugu egiten. Parte hartzea berriz, ere funtsezkoa da guretzat, eta kasu honetan nabarmentzeko hiru parte hartze prozesu. Kasu honetan tenemos txosnen ordenantza, hori hasi gaia, baina jarrituko da martxan, eta parte hartze prozesu baten bidez nahi dugu bideratu. Gazteen esialderi azterketa egingo dugu ere, eta parte prozesu bat hasiko gara hori garatzeko, eta urtero egiten duguna aurrekontu direkien prozesua. Aurten adibidez, eta 2008an garatuko dugu proiektuek, atera dira ilarren inguruan baino publikoa jarri, Maximo Iorramendi kale asfaltatu eta kale estina parke bat ereki, hori atera da aurten proiektua bezala, eta garatuko ditugu hurrengo gunean 2008an. Datorren urtean jarraituko dugu prozesunekin, eta prozedura berdina izango da. Lehendabizi fasean proposamena jasoko ditugu proiektu egin dezakegun, eta bigarrena jendea aukeratuko du zer proiektua dugu. Eta jamaitzeko berri ongisa adierazi behar da aurten, hasi zirela errape ikastolako debatxo erekina, urren urteetan jarrituko da hori, eta nik uste dut oso berri hon da, kasu honetan ikasleek eta irakasleek bere erantzuko diten instalazio modernoak izaten ditzen. Eta ja bukatzeko bai, beste berrion bat, kasu honetan beste administrazio batena, Gipuzkoa Foru Aldundia laster jarriko dela martxan, plaza olako bide berdea, eta espero dut urren urtean ja aurreaktua izatea eta ikustea. Aurrekontuen proiektua abenduaren 18an egingo den osoko bileran bozkatuko da, eta nire ustez 2008an aurrekontu honak izango ditugu Urnietarren etorkizuna ambizioz diseinatzeko.